Madrilek Realaren aurka jokatzen duen bakoitzean, jarraitzaile fanatikoek Aitor Zabaletaren oroimena zikintzen dute behin eta berriro. Oso mingarria da hori Zabaleta familiarentzat. Beti insultuak eta bronkak eta danak Aitorren itzenen, eta horrek bini ematen. Ez dute ulertzen, Atletico Madrid taldeak onelako jokabideak nola onartu eta babesten dituen. Aitor Zabaletaren aitak oso garbi izan baitu beti, klubaren itzalean dabiltza eta horrexegatik egin dute klubaren aurka borroka inongo erantzunik jaso gabe. Klubak badakit zintzu dien da nortzu dien da nola eta hori edituzke utzi behar barrua sartzen. Atzo jarraitzaile Galiziararen heriotzaren berri izan zutenean barruak astindu zitzaizkien berriro. Futbolaren izenean nola liteke horrelako jokabideak sortzea. Horrelako gorrotok eta horrelako gauzak futbola dala eta ez dala hori nola sortu lehken zinin ulertu dugu. Ekintza hauek egiten dituztenek futbol zelaietatik kanpo izan behar dutela argi du Javier Zabaletak. Datorren astelenean abenduak 8 Aitor hil zutela, 6 urte beteko dira urtero bezala familia bildu eta hilerrian gogoratuko dute realzalea.